Girian gezur bat daukagu. Folklore kulturaren gazna eta piperraren imperioan bufoi gabiltz. Zer litzake mundu hau lau buru bat geldirik egon postaletarako. Zaratatxu egiak museotarako. Ardi bezaurituak, labelek zurituak, ez gara diruz bazkatzen. Ez dugu izateko baimenik bat munduan, amets egiteko, mundu bat lakuan, itxaso izateko. Laku bat munduan, amets egiteko, mundu bat lakuan, itxaso izateko. Laku bat munduan, laku bat munduan, laku bat munduan, amets egiteko, mundu bat lakuan, itxaso izateko. Egiteko, mundu bat lakuan, itxaso izateko. Laku bat munduan, amets egiteko, mundu bat lakuan, itxaso izateko.